izango da etorkizunean, horren ondorioz, alkateek horretarako konpromisoa agertu bai dute. Eta horrek, bai konsortzioari eta bai administrazio kontseilu honi, erabateko eragina du eta horrek proiektua, egun indarrean dagoen proiektua ez bideragarri izateko arriskuan jartzen du eta horren aurrean erabakiak hartu egin behar dira. Egoera berri hori dela eta hiri hondakinen kudeaketa integralerako beharrezkoak diren azpiegiturak gauzatzea edo egitea GHKari, Gipuzkoako hondakinen konsortzioari dagokionean, hondakinak kudeatzeko ahalik eta alternatiba egokienak aztertzen jarraituko du partzuergoak datozen hilabeteetan, harik eta behin betikoa erabakia hartu arte. Gaurkoan, GHKak administrazio kontseiluak ez du orain arteko kontratua hausten. Proiektuaren kontratuen baldintzen arabera aldaketa nabarmenen bat gertatuz gero, eta gure ustez, alkateek adierazitakoa, aldaketa nabarmena da, posible da 6 hilabetetako etenaldia aplikatzea. Eta hori da, gaur, administrazio kontseiluak onartu duena bide ematea eta proposatzea konsortzioko batzarrari bide hori aztertu eta erabaki dezala. Ez baita, administrazio kontseilua eskumena duena erabaki hori hartzeko. Eta erabaki du baita ere plangintza egiteko ardura duen diputazioari planteatzea egoera horrek sorditzazken ondorioak. Erabaki honek, Gipuzkoako batzar nagusietako aurrekontuak onartzeko EAJak eta Bilduk sinatu duen akordioarekin bat egiten du. Proiektua 6 hilabetez etetea erabakitzea proposatzen da eta ez bertan bera uztea. Hurrengo 6 hilabeteetan alderdi guztietako kideekin ados jartzeko helburua dugu. Hondakinen kudeaketa hobetuko duen aldaketa garrantzitsuak emateko asmoz. Erabaki honen baitan, subjektu ezberdinak daudela gogorarazi nahi dugu. Eta subjektu bakoitzak bere eskumenak dauzkala. Batzar nagusi dagokie planifikazio orokorra egitea. Eta udalei hondakinen kudeaketaren eskumena. Batzar nagusiek euren eskumenekoak diren erabakiak hartzen dituzten modu berean, euren eskumeneko erabakiak hartuko dituzte udalek eta noski GHKak dagozkion eremuetan. Gipuzkoako hondakinen konsortzioak hondakinak kudeatzeko eta sistema hobetzeko alternatibak aurkitzeko konpromiso argia adierazi nahi du gaurko honetan. Estos meses suponen que habrá que pagar indemnizaciones a las empresas constructoras o con ellas se ha hablado ya sobre este tema. El contrato recoge la cláusula que se puede suspender por 6 meses sin indemnización. Bai, ulertzeko, zuk esan duzu batzar nagusiei dagokie planifikazio orokorra, udalei eta mankomunidadei hondakinen kudeaketa. Bai. Errausketa egingo ote den, egin behar balima da, nolako dimentsiokoa eta da, hori batzar nagusien esku geratuko dagoan? Esan dudana da, subjektu desberdina daudela eta subjektu horien eskumen desberdinen arteko oreka eta erabaki baten ondorio izan beharko duela bakoitzaren eremua eta eskumenak errespetatuz hartu beharko diren erabakiak. Eta esan dudan. Batzar nagusien gehiengoak egiten badu egin behar dela rostegi bat, tamainakoa, hori udalek eta mankomunidadek bere egingo dute orduan? Ez daude beharko. Si las juntas deciden que la planta sea más pequeña, el consorcio lo aceptará y las mancomunidades. Cada uno tiene que adoptar las decisiones que en sus competencias tenga que adoptar. Lo que nos hemos dado son 6 meses para pensar y trabajar y alcanzar unos consensos más amplios que los que en estos momentos están vigentes en el territorio.
pero en todo caso el consorcio tendría que cumplir la norma que aprueben las juntas. Ni los ayuntamientos van a poder obligar a las juntas a adoptar decisiones en contra de su voluntad, ni las juntas generales van a obligar a los ayuntamientos a adoptar decisiones en contra de su voluntad. No creo que se trate, y lo he hecho en múltiples comparecencias, en aplicar la aritmética a un problema de gestión de todos y todas las guipuzcoanas. Creo que debe haber un periodo en el que nos debemos esforzar en entender la gestión de los residuos de una manera integral y no como hasta ahora de una manera parcial, cada uno en defensa de su cachito. Perdón, entiendo entonces que más puerta a puerta en Guipúzcoa y lo de la incineradora ya se verá más adelante. No me compete hablar de las decisiones que vayan a adoptar los ayuntamientos. Lo que sí puedo decir es que los ayuntamientos han manifestado al consorcio su plena voluntad de avanzar hacia sistemas de recogida selectiva más eficientes que los actuales.